Du Maleruski, Xan Guillaumenek, beraz urdiren alde izanen da pundu hau. Hala, ustuko 8 garena ez bali bana izukar, 8 eta... Zazpi eta amabi. Tiempoak nola hartzen dizuzte, bakotxak hartzen alitu nahi dituenak, edo bai. Ez dago mugarik. Beti ere kontun izan da puntuaren iraupena edo luzetasuna edo horrela, orduan aukeratzen da atxeden aldi hori edo... Hortzen egiten ginduena ez dira hain luzeak, puntuak, denbora ere frango egukia da hartzeko, ez da beroa hundiua, beraz ez da hainitz tiempurik hartzen duriz partida honetan. Normalian ez da bat edo bi izaten dira, eta gero esan dugun moduan 20 puntu egiten direlarik, hartzen da ere berriro beste atxeden txiki bat, joku bat bukatuta gero, beste joku hasia haintzi, atxeden txiki bat hartzen da. Hala, eta horre ikusi duzuen bezala, paretak atxemaiten dirarik pilotak abiadura handia biltzen du, eta Maleruski Xan Guillaumenek ezin du bildu alikan pilota hau. Hale, 8. puntua beraz Julen Depitu eta Mark Berrorentzat, ari dira emeki urbiltzen, zenako ez beste berrinketa bat, lehena lauetan izan zen. Urbiltzen ari zauzkun gure bigazteak. Hore, itzurian beharko hartu, paretarekin, itzurian joren da hau ere. Bederra. Hau batik bai. Eskuinetik eskuineat joan du, eta Maleruski etzen hor. Eta beraz, berriz krisek hartuko dute botea. Xan Guillaumenekin partikulazki. Jamer da, partida honetan ostean egan nuen, ditugula hiru urgunak. Urgunak beti izan da xareko pilota eskola famatu bat, eta pilotariak beti ateatzen dira, hemen urgunatik xapelketa nagusietarat. Ongi, lan handia egiten ari dira, egin izan dute, eta orain ere lan handia egiten ari dira, eskola polit bat daukate, ume asko dituzte, eta ikusten da, gero emaitzak nola etortzen diren, lan egiten baldin bada, gero eta pilotari gehiago dituzte, eta txapelketetan maila ona ematen ari dira. Hale, botean, Xan Guillaumean. Airetik hartu behar zuen Mark Berro, baina pilota hori ez du ardietxi. Eta dira 15 gira hori tarazten dautzu, eta beraz txandetan dira finala erdi hau, eta 15 eta direna, eta txanda hau, 20etarat jokatzen dela, 20 puntutarat. Hore pilotatzara zuen Andonik Azterrak ez du Maleruski ereman alizan. Beraz, Julen Dupituren alde izanen da, 9. puntua. 9 eta 15. Berezitasunare trinketean, beharriak bi bazterretan onak direna, hori da. Bai, hori da. Hor bi belarri edo behitzen diren horiek. Bai. Ezkerraz beti, airetik hartzen du. Eta edera eskoinen hori izanen da, biltzeko. Ongi, Jordu telebistako zera. Kutsa, hori da. Eta angelitu da pilota. Ez du poterik ere egin. Ados, lehtu da. Hoi behar ba, ez dakit agian berriz jokatuko dute puntu hau. Nik uste dute horrela ez dakite. Zamarretan dira, 10 eta 15 egan nahi du, 5 puntu berdintzeko eta beste txandaren irabazteko grisentzat. Erran dut aurretik ligaiskan elkarren kontra jokatuak direla, eta lehenengo jokoan 19 eta 20 irabazi zuten Depitut eta Berrok irabazi zuten 19 eta 20. Bakarrik puntu tipi batez. Hori da. Xanek eta Andonik galdu duten joko bakarra, txapeketa osoan.
Eta mementoan, azteko, San Guillemen eta Andoni Kastera, lau pundu tipi gelditzen dauzkote bakarrik txanda unan ere maiteko. Paretekin, lehertu da pilota edera haukanen du. Beti paretekin ari. Paretek ikuituz, Itzurian. Pilotatza bai. Zaharraz. Antzatu behar zen eta txurtuki hartu behar zuen zen eta pumpasari erat buruz joiten zen eta sartuko zen pilota hoi. Beraz, hartu behar zuen, untsa antzatu da Mark Berro, baina Maleuski ez du ere manela izan. Abiadura emekian ikusiko duzu hor. Beranta zuen eta Maleuski ez du kendu izan nasaretik. Hamasai garen pundua beraz, San Guillemen eta Andoni Kastura. Ez barkatu, hameka garen pundua, Julen Dupitu eta Mark Berrorentzat, eta beti hamasei Guillemen eta Kasterarentzat. Estu edera hor, erakutsi daukuna Kasterak, pilota garen txeka joan baita, hau ere, alduen bezala, beti paretekin ari, Eiretik, beti abiadura emaiteko. Ez eskapatu dako Mark Berrori, gaineko alderat, eskapatu dako Markaren gaineko alderat. Eta hamazizpiaren pundua liuntan grisentzat izanen da. Ikusten dugu, beti eskerriko taula dio egiten dolarik, taulatik beti eskerraz hartzen dute. Eskerraz, bai. Horrek kontu duki behar da, pilotak eskubiko horma, parezta ikuitzen baldin badu, pilotak hartzen duen efektoa, berez eskubiakin aire hartu behar duzu, edo bestelaz eskerrarekin sartu behar duzu. Bestela, pilotak ies egiten du xaretikan. Orduan, hori kontu handia eduki behar da, pilotak eskubiko edo eskerreko hormak ikuitzen duen, eskubiarekin edo eskerrarekin sartzeko. Untsa, eta hemeretzigaren pundua, azken biak lehen txanda untan, beraz, San eta Andorinen zata. Txanda gaiten ginoena, beraz, segidan eskerraz hartzen du taulatik atzatzen pilota. Sobera fite nahi zuen jokatu eta Maleuski Markaren azpiran geldutu dako pilota hoi. Eta beraz, azken pundua lehen txanda untan. Hori da. Hala bergedinketa bat ikusi dugu bakarrik lauetan eta gero aire-zaire joan dira grisak aintzinean. Hemen bikoetan normalean parekatuak daude. Orduan beti ere biko bakoitzean dago pilotari bat bestea baino hobeixiagoa dena. Bat ona dena eta bestea ez hain ona. Horregatik beti ere hemen kasu honetan, bi bigote hauetan bi gibelekoak dira onenak eta bi aintzinekoak pixka bat bakoitzegoak. Lehenengo zeta edo jokoa. Hala, Julen Dupituk opari batekin duena hor, zenta nahi zuen trenkatu pilota hori, baina Maleuski Markaren azpiko aldeat jo du. Eta beraz ala, berriz zerotan dira, zenta lehen txanda joan dute beraz grisek, hamabost eta hameka uste duz, espalima nahi zoker. Beraz, iztapat atxa hartuko dute pilotariek eta fite berriz atakatuko dute bigarren txanda hemendik somit minuten buruan. Zukreten zinuen, biziki fite abiatzen da pilota hoi. Eta egia erran fizitugu pundu luzerik ikusi. Beraz, hamabost eta hamekan gelditu dira lehen txanda hontan. Abiadura emekian ikusiko dituzue txanda hontako azken pundu batzua hor bilitek ikusten dituzue pilotari gazte horiek denek hogoi urte espetik dute, bi pilotariek Berrok eta Kasterak hemeretzi urte dituzte eta Depitu eta Guillemenek hemezortzi urte, beraz gazteak eta baitugu beren tituluak eta ikusten dugu, bai denek tituluak baituztela gaztetan, bai minimetan, edo piskat Mark Berro berantxago hasi dena dila bi urte, bestek baituzte bai junioretan, bai minimetan, baituzte
tituluak pilotari gazte horiek. Bezala, esperantza ondoko urtetan ere ikusiko ditugula oino, aipatzen ginuen munduko xapelketak heldu direna hemendik eta bi hilabete gabe, horiek jokatuko dira uste dut sarearen aldetik Azparneko eskualdean, hori da? Bai, uste dut Azparnen ez dute naiz ziur, baina uste dut Azparneko berrian, jokatuko direla. Hala hori izanen da urriaren hogoi hiri hortan, hogoi eta hogeita hamarean hiri hortan, ez ditut azken astean, zuzenean data guziak buruan, baina badakit hor hilabete bukaera buruan izanen dela. Hala, behan artean ikusten duzue, pilotariek fite hartu dute beren pausa eta berriz ataka dute bigarren txanda hori. Hoai, lotzen bali mazi ez guri horretaraziko dautzu eta behemen gidela urruñako trinket hontan. Usailen egiten den bezala pesten karietarat xare xapelketako finalerdiak segitzen ditugu egun zuzenean. Eta finala ere segitzen ahalko duzue helduen larun bat iluntzean, beti kanaldu den. Eta beraz, orduan ere gazte horien ikusteko parada eta apreziatzeko egiten daukuten ikusgarria. Hala, behan artean hiru eta zero, hasi finitu duten bezala lehen txanda, grisak aintzinean hasten dira, tarrapataka aintzinean, hiru eta zero, bigarren txanda hontan irabazten baitute. Hale, lehen pundua, Depitu eta Mark Bejorentzat. Ez dute aukerarik urdinek nahi badute hirugarren txandarat joan beharko dute atxurutuki irabazi bigarren txanda hau. Bai, hori da. Hemen puntuen aldeak ez du deus erran nahi. Deskartak ez du balio. Ez du balio. Irabazteak nahikoa da. Hirugarren jokoa edo jokatzeko. Hau pilotatzara itzultzen dena, bezala biltzen du Kasterak, bai. Estan da gero abiadura amilia maiten dako, pilota edera hori Depiturentzat, baina ez. Eta laugarren pundua beraz, Guillemen eta Kastegarentzat. Eta bai, huntsekin du pilota ez du ere man alizan Depituk. Beraz, gris izan da pundu hau. Badu orain, zumaiturtean antolatzen dutela xapelketa hau juguenan. Bukan aluderekin uste dute hirugarren urtea. Hori da, hirugarren. Kanaldurekin, badugu aukera ikusteko, zure lekuentzen duela urte bat edo bi oian bortigu, hori ere aditua bere aita bezen bat sarean. Bai, ongi. Hariko da munduko txapelketan, selezionatua da, Frantziarekin. Eta orduan maila handiko pilotaria. Eta hori ikusi duzue sareat segidan jo egin duela pilota hori, beraz urdin izanen da, 2 eta 4. Beti paretekin, zulukatuz, pilotatzara biltzen du alduen bezala. Utsusia, utsusia, esan Guillemen entzat, sarea emaiten du bere buruan gaina, baina pilota edera zuen eta jana zuen eman aintzin. Bai. Euski peto handi bat. Ale, urdinen alde, berba lehen berdinketa lauetan eginen dutenez lehen txandan bezala. 3 eta 4 momentuan. Julen Depitu, botean. Erdirat buruz eta Euskik azterrak ez dindu ere man eta erraiten nuena, lau berdin. Fite joan dira punduak. Lehen berdinketa lauetan beraz. Ez eta 3 eta 0 abiatuaz ziren grisak, lauetan berdin dute urdinek. Paretekin beti, pilotatzara, eta bai. Pilotatzara zuen Mark Bero eta Marioski ez du ereman lahalizan. Xapelketa aipatzen ginuen, munduko xapelketa horrekin, pixkat
egutegian kanbiamenak izanen dira neguuntako edo ez du deus aldatzen munduko txapelketa horrek? Ba, uste dut, liga oain urrian hasieran edo hasiko da, eta hor etenaldi bat izango du munduko txapelketa jokatzen delarik, uste dut 2 asteburu edo izanen direla hor txapelketarik gabe. Hasiko dira ligan multzoko partidetan? Partidetan hasiko dira. Eta gero geldiari bat egin dute? Bai, izanen du. Ez dakit astebeteko izanen dan, edo 2 asteko, baina bakarrik uste dut dena zigur, baina lehenengo mailan bakarrik. Bigarren mailan eta horietan olez duen eraginik pilotarien... Segituko dute ere... Hori da, segiko dute normal jokatzen. Ez du eraginik. Ados, eta bigarren txanda honetan, berriz grisak aintzinen markatu. Lehen berdinketa 4etan izan zuten, eta berriz aintzina joan dira, 7 eta 4. Ezkeraz, Monika Azterra, bai untsasko lotua zuen mugaren paretaren kontra. Eta Mark Berroa asare, baina hori da, ez du bilua izan. Eta pundu berri bat beraz Guillaumen eta Kasterraren zat. Bai. Andoni Kasterak ongi menperatzen ditu bi eskuak, bai eskuina eta bai ezkerra. Orduan, berak nahi duen lekuan jartzen du pilota, orduan. Aukera handia ditu puntuak egiteko. Xantza pixkat ere hor, zentan Gibieleko soku hontan, pilota ez du pumpatu Mark Berrok pentsatzen altzuen bezala, eta beraz, botearekin egin du puntua. Bederatzi garena, behatzi eta 4. Ezkerraz, untsasko, bai, pilota hilertzen eskuineko aldera, baina untsabiludu alere. Ongi edo, berra. Eta pilota ez da heltzen. Piskaten txatzen da, jokoaren harrotzeat Julien dipitu, nahi luke piskat harrotu joko hau, ikusteko abiadura gehiago ino eman, nahiz eta diafite joiten den. Puntu ederra egin du. Txaskoa tiratu du eskuineko alderat, eta lortzen altzea, baina ez da luko pilota hai. 5. puntua beraz urdinentzat, 5 eta 9. Itzulian bitzen du, beti paretekin, ezkerraz. Pilota bizia bina itzuliko dena, errebotean. Ezkerraz berriz moztu, zaintzineko hor da. Joko gehiago ikusten dugu enostuko bigarren txanda honetan irutzen daut. Bai, pixkoat pilotariak ere akitu egin dira pixko bat, nekatu egin dira, eta orduan lasaiago jokatzen ari dira, eta joko gehiago ikusten ari gara, bai. Eta Mark Berrokatik pilotari ezin du ere man ari izan. Beraz, grisan alde izanen da. Hamaretan gira dira erdia egina dute grisek. 10:05. Ederra zuen, ja. Baina pilota horiek lehen esan duguna, pixka pareta ikutxuta datoz, eta ez dira normal etortzen, orduan beti ere zailtasun berezi bat izaten dute pareta ikutxuta datozen pilotak. Hale, 6. puntua. Dipitu botean, baina Maruski Marraren gaineko aldean ongitu du. Ez dakit ikusi duzuen bote hau, baina Marraren gaineko aldean jo du. Beraz hartako segidan. Grisek hartzen dute botea. Beren hamikagarren botea, do pundua. Hamika eta 6. Tatzara, baina Kasterra hortzen. Hore pumpasari, dudan ukandu utzi behar zuenez edo hartu behar zuenez, eta hori onburu behunkitu du. Harrapatu du. Zalantza horretan ezekien zer egin, eta orduan beti erraten dugu zalantza dagoenean sartu. Duda balima da, sartu, ez utzi. Ongi edo gaizki, baina sartu.
Hale, zazpigarren pundua Julen Dipitu botean. Hore, una, bai, segitzen du punduak. Pilota lehertu da efetuarekin pareta hortan eta Maleuski Gion Menek ezin du ere eman. Eta urdinak pixkatu biltzen, beste berdinketa bat ikusiko dugunez. 8 eta 11 momentuan. Paretekin ez. Zuzenean xalerat. Beraz, falta. Falta. Behatzigarrena, ale, urbitzen ari guri urdinak. Aldeuntan erdierat, joginen du. Ona zen, ematen zuen falta erdia izanen zela, baina? Ez hartu du. 10. Hale, 10, goikoan beste berdinketa bat ikusiko dugu, 11etan. 10 eta 11. Emozio pixkoan nahi dugu, jokoan. Hori da. Ea, markagailuan bederen, ikusten dugune emozioa. Hairen berdinketa 4etan izan da. 11 eta 10. Bigarrena. Eta hala, orain erraiten ginoena, hori dugu bigarren berdinketa hori. Hale, urdinek badakite atxutuki txandau behar luketela. Beraz, halau, 10 eta 5 galtzen zuten, espalimana izoker bigarren txanda hontan. Eta behuntza berriz dingaz, eta berdin zen dute, bai, hona zen, numitan zen, baina hona zen. Hale, urdinek behuntza afite maiten dute pilota berriz airetik, bai, berriz eskuineko alderata. Hale, itzulia nau. Hale, untsa segitu du Kasterak. Hale, pundu importanta, nahi lukete Grisek berriz entzina hartu. Kasterak ezkerretik ezkerrerat, untsasko. Pilota erdian gelitzen da. Hale, pilota edera Kasteraren zat. Hale, bizila pilota. Hale, bai, Bizkatu zuzen behar ba aintzineko hori izanen zen pilota, ez dakit zer diozu, Mikel? Ez, aintzineko joan da bi hormetara, xalera kubritzera, eta besteak editu da Andonirentzat beste guztia, eta oso aurreran gelditu zaio, eta ez da iritsi. Hala, eta urdinak aintzinean aspaldiko partez, eta bakarrik lehen txandaren astapenean ikusi gidintuen aintzinean, hor behiz aintzinean pasatzen dira. Ea, bigarren txandau joan nendaukutenez Julen eta Markek. Hale ikusiko. Ba. Mentuan pundu puite ikusi dugu hor. Ba. Hor dauka, orain ederra du. Haia, biadura hundia, behon txabiltzen ezkerraz, alge. Ez, falta bai. Bai. Eskuineko aldera. Marraz gain duen zaio. Behineko aldera joan dau. Eta hirugarren berdinketa beraz 12 izanen da, 12 berdin. Urdinek, Grisek barkatu ez dituzte luzaz utzi urdinak aintzina momentan. Fite berdin dute. Zaila zen, Franko egin du. Bai, untsa Julen Dipitu hortzen bizi-bizia, hartu du untsasko baina. Maleuski eskapatu dako gaineko alderat. Eta Grisak berriz aintzinan joiten dira, 13 eta 12, ez du biziki irauna urdinak aintzinan momentan. Hale, ez da deus eginik, oino. Eta bai entzun duzue, Magaren gaineat joan da pilota bai. Eta beste puntua bedaz Grisentzat, 14 eta 12. Hale, Dipitu eta berrok behar dute segitan lotu, gero besteak sobera urmintzen manira goietarik, berantegi izanen da final erdi untako. Hala, paileak... Gero eta gutxiago falta da, eta orain ezin zaie utzi ies egiten. Falta erdi, bihitze pailea, urkuñara, pentsu dut? Bai, uste dute
Urruña taldeko kide badela. Ale, alientan hona zen. Zailena egin ondoren berriro ere oain joaten ari zaizkie eta pena da ze amaikana berdindu eta gero ematen zuen. Amabi berdin eta gero berri zaintzina joan dira. Eta joko polita egiten ari ziren gainerat. Espairu pundu frango atakoatok ikusi ditugu. Ez eta azken hauek labur txagu ziren. Pilotatzaga lehenik hartu behar. Gorako, oiko marra. Eta ez hau ere eskuineko aldean joan da gaineko maja huriaren gainean. Eta 16 eta 12 deskarta honditzen Grisek. Lau pundu bakarrik buruatzeko txanda hau eta itzuli berean gutiago galtzen dute Grisek. Gutiago galtzen dute. Orduan hemen askotan egin ez da egiten, baina galdu ez baduzu egiten ere, partida irabazteko tenorea daukazu. Maila honetan normala da hori. Maila honetan normala da, puntua eusten dionak aukera gehiago ditu partidak irabazteko. Beti galdu gehiago egiten da, eta lehenengo mailan eta beste maila goi mailetan puntuari gehiago eusten zaio, eta orduan gehiago kostatzen da tantu egitea, eta hor jokoak beste... 13 eta 16 Julen dipitu botean, eta ez ezkerreko aldea eta joan da, eta falterdi beraz izanen da, berriz pairatuko da botatzerat 13 bote hori. Finala haundian beraz ikusiko ditugula bide biztana irabazleak, gero pentsot badela hirugarren tokiko finala, larun batean hori da, aintzin partida gisa. Partidan, hirugarren da laugarren postua jokatuko dira. Hemen finalerdietako galtzaileak artean. Jokatuko dute. Lau ekipak berriz ikusiko ditugula, larun batean finalen jokatzeko, bai finala tipia, bai finala nagusia. Halean artean, 14 eta 16. Berriro urbiltu zaizkien. Aguk nahi genuke, zendakoa zirugarren txanda bat ikusi. Baina Grisak ez dira bat ere hortarikari. Eta San Guillemean eta Andonik Azterrak pundu berri bat egin dute, 17garrena. Eta ikusi duzu, Mark Berro huts egin duela pilotai ezkeraz. Eta Guillemean abiatuko da, 17garren aldikotz beraz botatzerat bigarren txanda honetan. Zerrakatik hor... Jokaldi egin nahi zuen, unpat tambor egin nahi zuen. Akidura pixka bat behar partida bukaera honetan. Ale, esperantza bat dute hori urdinek, Dipitu eta Berrok. Ez da aldea. Bi tanto bakarrik. dira. Ikusiz zoin fite joiten diren, zendako ez, 15 eta 17. Eta beste puntu bat egiten badute, Grisiak ere urduri jarriko dira. 16 eta 17. Sigituko dugu biletik puntu hau. Biletik hartzen du Dipitu eta Tifite. Eskura. Gibererat ezkerrat zartu beharko honeat emaiten. Paretekin beti, baina hor da kastera iretik hartzeko bai, untsasko emaiten du. Eta ikusia zuen ziloan untzen gibeleko eskuinarrean. Itzelane hor, eta untsasko jo egin du. Ongi menperatzen ditu jokaldi horiek, ikusten da. Tantxio pixkat badelarik, izan da, beti abiadura bat gehiago emaiten dutela Grisek eta gaina hartzen dutela. 18garren pundua, 18 eta 15. Batez ere Andonik Azterrak. Azterrak hori untsa segitu. Jokoaren ekimena dena berea da. Bai, pumpasarea. Ongi. Atik ezkiretak. Ale, hor dira oino. Hor dira. 16 eta 18. Ea. Ale, horretaraziko dutzuet, sekulan urdinek joiten balukte txanda hau. Txanda bat bere bakotxeak litazkela, eta hirugarren txanda labur bat bostetan litakela.
Ez gira gino inortan. Dira? Hamazazpi? Ai. Batera jarri dira berriro. Hemen pixkat bizkifite joan da pilota horren txeka, alta behar hartzen alko zuen mugutik landa, bazuen aterako zen ere pilota hoi, baina deliberatu du aintzinetik hartzea, baina ezin du biloa izan. Presaka joan da eta pasa egin da. Eta 17, eta 18, ale, pundu bakar bat. Azken berdinketa 12etan zen, hiru berdinketa izan dira momentuan, 4etan, 11etan eta 12etan. Ale, Kastera beti hor, itzulean aldiuntan hartzen du Berroka. Eta hortzen oino. Eta hortzen oino Kastera. Bertzela barrura zituan, bestela xarera zituan. Eta utxasko joan da pilota hunen biltzera eta ezkerraz xarean sartuz, eta gehiagoena pundua egin du. Pundua, azken pundua. Beti bero delarik Grixentzat, Kasterak zinez bere maila goratzen du eta entzina berriz hartzen. Markatzen du aldea, hori ere gerra. Flotatzara hau ere maiten du, bizi da, dobai da. Ere man zuen pilota hoi, baina Maleruski zuzenean xarrea joiten da. Eta bigarren txanda hau joiten dute beraz. Hogoi eta 17 beraz. Hala, bitxan da Grixentzat, horrek egan nahi du. Partida, joan dutela Grixentzat eta beraz horiek ikusiko ditugu alen larun batean. Hemen berean, trikatuntan urruñako pestenkari beraz filana lagusiko. Eta depitu eta berro ere hori izan dira, baina finala tipia jokatuko dute, noren kontra jokatuko dute, hori istapogeiti behitik ikusiko dugu. Zenta beste pilotariak sartuko dira artean ikusten dituzue azken pundua zen hori, eta abiadura emia ekian ikusten dituzue pundu batzu. Eta beraz, sartzen dira beste pilotariak. Zuriek, Nikel, gehiago ezagutzen duzunak, hori da? Bai. Usten dut alainen... Bi bederen, bai. Biga ametza pilotakoak eta beste biak urruñakoak ere. Gaiten ginoen eskola pulita bat dutela hemen urruñan, nolaz ez? Deia hiru pilotari bat ziren helaen finalerdi untan. Hor beste biga ikusiko ditugu. Horiek maila desberdinetekoa dira, gazteagoa dira, ikusten duzu adinaren arabera. Oxan, Alsouet, Perugorriak 14 urte ditu, 14 urte baino ez ditu. Gazte-gaztea da. Eta bertzek gure pilotariek, bai Atxalenek eta bai Oierrek 16 urte dituzte. Beste painoak gaztexeagoa dira orain. Eta jakez bila urruñarra besteak 17 urte ditu. Orduan hauek tipiagoa dira, baina maila horretan ongi moldatzen dira. 18-19 urtekoekin ere, hori ere gauza guztietan bezala, batzuk maila hobexeagoa dute, eta Hala, eta erran behar da, oai berean ikusten duztuen lehen ez eta pixkat kukutua den eta pirata ikusi duzue. Zor duzue gazte-gaztena, 14 urte dituena bakarrik Oxan Perugorria altzuet. Antziko dugu altzuet. Altzuet Perugorria, Amaren abizena du? Alsouet, Alsouet munduko txapeldun izan dakoa da, ama. Semea da. Hori da, eta aita hemen urruñara Perugorria ere, xare jokalaria izan dakoa. Bere garaian. Orduan, badu... Zerbait... Berezia. Eta bai. Odoletik datorkio. Ikusiko dugu... Pilotako zena. Zinez, 14 urtetan, besteak 18-19 urte zituzten, horiek 16 eta 16-17, eta hau Oxan beraz gaztena 14 urtekoa beraz. Hori da. Biziki azkarra. Artean pilotariak pixkat berotzeko artean
elgarrizketa tipi bat eginen dugu, zenta nartean momentuan ez dira... Ze? Atxaldeon, Bai, atxaldeon, bai. Julen, hala, beraz, beban leruski, ez da nahi zinuten, arrunt nahi zinuten bezala pasatu pilota partida hau? Ez giren hori espero, ira hori, bai. Badakit, ustean aipatu du Mikelek, lehen multsuko partidetan partida arrunt dinkia egin zinutela. Bai. Ogoi eta emeritzi egin zinuten txanda bat, hori da, ez banaiz oker. Bai. Eta hor, maleruski, bigarren txanda pulita ikusi dugu eta hurbildu zizte. Bai. Baina ez dizue ogoi pundu hori egin. Ez ginen urron, baina ez da nahi ginen bezala atera. Biziki pilota bizia eta jokoa biziki fitea joten zena, remarkatu dugu. Bai, txatu gira, bai, intensitate handia maiten, bigarren zatian, ustez ikusi da, eta hala ere, ez da nahi ginen bezala atera, baina... Dugu haintzinetik, zinez haintzinean sartu zirela, eta eskuineko aldean, mendu batez badakit, magarren azpiko aldea eta jo gintzinuena, antxatu zira joko gehiago emaitea eta biadura gehiago, baina ez da pastu alde honetan. Ez. Ez da galdua, larun batean hariko zizte hirugarren... Hirugarren lekoa indako, bai. Ipatuko dugu bigarren pilota partida hori, zagutzen dituzu pixkat pilotariak? Bai, nor dugu. Lagunak dituzu, pentsu dut? Bai, Urruñako biak, Jakes eta Osan. Osan, bai, gazte-gazta, baina kargarri hona eta ikusiko dugu ze emanen duen, baina... Zu aspaldi alizira Urruñarrak taldean? Ez, lehen Angelonari nintzen, eta zer badu bada bizpairu urte minalen extension Urruñan, eta askiuntza basten da. Eta hoi xapelketaren segidan nola izanen da ligako xapelketa antolatuko hasiak zirezte den hilabetean, pentsa dut? Urretik goiti? Bai, ne ustez ez dakit txora naiz, baina hori inguru bai. Gero prestakuntza zuetako pentsut lehen txapelketa zera hemen, oai hartio, oai hastiko zirezte bakarrik orain oai joiten barnean, eta oai hartio gehiago kanpoan nahi zinezten, udako txapelketa horietan, joko garbin eta hola? Nola kanpoan zer... Plaza Lasoan nahi zinezten joko garbin? Joko garbin, Plaza Lasoan eta... Eta orain, beraz, barneko txapelketan, trinketean hasiko zirezte? Bai, hori da. Prestakuntza nola egiten duzue, atletiko kit, Basterka eta egiten duzu ere, nola pasatzen da prestakuntza hori? Unta hasi naiz uda astepenetik muskulazioa eta prestakuntza fisikoa egiten, piskat indartzeko eta... Ez hori nik nire aldetik egiten dut. Eta hori txapelketarako eta prest zaiteko eta fisikoki ongi zaiteko. Ez udan kirola abandonatzeko eta hala. Importantan dena ere ikusti dugu, sarean bi muskulazioa aipatzen zinuen, bi eskuak behar dira. Bai, ez da eskuna aski. Esku biak. Bi eskuak behar dira. Eta beti ez dena erretxa ere zure adinean, pentsu dut eskola ere segitzen duzula, estudioak segitzen duzula, beraz nola egiten duzu bien artean? Aurten fakultatean hasten naiz, beraz tarben, eta entrenamenduentzat aski zaila izanen da, eta aste buru guzi sartu beharko dut, entrenatzeko eta partiduen dako. Beraz, ala ere erabaki dut segitzea, baina ikustiko dut lortuko dudan biak lotzen. Tarbesen nik eda hartzea sarean, pentsu dut? Eta ben, komplikatu da. Daga muskulazioa edo hola gauza horiek Bai, sarea bera hemen baizik ez. Norekin jokatuko zira xapelketan badakizu, baduzu lagunik zumiturteotan? Azken urteotan, Urruñan gaizka Arrizabalarekin. Hor txapelketa egin duena ere. Torneago eta ikusiko napastuko den. Jaz nola pastu da? Zer egin zinuten? Ze mailetan zira? Junior mailean? Junior mailean, bai. Jaz zer zen final erdietara iritsi ginen. Baina ni zaurituan nintzen, beraz Osanek ordenak ordezkatu zuen eta final erdia eta finala irabazi zuten. Beraz, askiuntza pastu zen, bai. Eta orten ez zira kolpatuko eta entzatuko zira bukarera joiteko. Mileskiranitz hasteko Julen gurekin dinik, sasoion bat detxiratzen dautzugu. Milesker. Eta araiz ikusiko zaituztegu oino ez munduko xapelketa guntan bizkata gazte bat zira, baina ondoko urtetan zendako ez. Espero, bai. Milesker hasteko juntan dinik eta xantzaban ondoko segidaren zat. Milesker.
Hala, beraz, julen ginuen gurekin, istapat goiti behiti berriz dinen dauku gurekin Mikel Uzkudun, mintzatzerat bigarren xapel final erdiuntako. Hala, baina ikusten duzue pilotariak frango prest dila, beraz, hasiko dira istapat goiti behiti orain. Beraz, grisez, erran dautzuen bezala, jokatuko dira Oxan altzuet eta Oier Iturbe Molina, beraz hori ametsa pilotakoa. Eta beste eskualetik perde harin batekin, haintzinean Matxalain Mendizabal eta gibeletik Jakes Bila. Hola, ikusiko partida hau lehen abezen fite joan denez, eta aipatu dugu abiadura haundia. Julenek jandauko ere mikroan nahi zutela abiadura haundi bat eman eta pixkat partida haitu. Ez da holako hori gertatu. Ikusi dugu bigarren txanda horretan Julen bezala entxatu dela abiadura haundia emaiterat, baina eusko hurbilu dila, baina ez da beren alde izan. Hala, beraz hor ikusten duzue hurbiletik Matxalain Mendizabal, entza ezagutzen duzu, Mikel? Bai. Hala, beraz horiek xalkatu dira bigarren eta laugarrenaren kontra haiko baitira, bi eta lau... Hauek, Matxalain dauek laugarren xalkatu dira. Bai. Azkena, multzoko azkena xalkatu ziren, baina gero ez usteko handia eman zuten final laurdenetan. Bigarren multzoko lehenengo bikotearen kontra irabazi zuten eta ongi irabazi gainera. Eta favorito ziren lehenengo multzoko Joritze Agirre Zabala eta Markel Mujika, hirurako beste bikoa. Eta orduan ez usteko handia, bai? Baina erraten da, guk erraten dugu pilota borobila dela. Eta... Diren dako bulie baina. Ez dago zerarik, Favorito izan arren, hemen gero jokatu egin behar da eta irabazi. Hori da. Hale, oraikoan gure pilotariak, lau pilotariak presditugu, beraz, sartuko dira ofizialki kantxa untan. Partida, azken bote bat, sartze ofiziala bat eginen zutela, baina horreino ez dute bukatua eduriz beren beroketa. Beroketa, bai. Beraz, horreino pilota sumit jokatuko dituzten, ez eta frango fite joan den, ez gira tenorean gira, zen eta bigarren finala erdia sortzientan jokatu behar zen, tianko sortziak dira. Hala ere, lehenengo partidan iaia ordu beteko iraupena izan du, eta ez dira puntu oso luzeak izan, baina denboraz nahiko ongibili dira. Eta hori denbora asko galdu ez dutelarik, EH-denetan, eta... Kusten dut, John Bilak... Jakes Bila barkatu, frango betaurriko bereziak baditu hori da? Ez, bakarrik dira, beltzak direla. Ados, zendoko metintu horiek? Ez normala dira, berez betaurrekokin jokatu behar dute. Ados. Orduan, bere karkaxa hori, txuria izan beharrean beltza du. Ados. Horregatik bat dirudi berezia direla, baina ez dira bereziak. Ados. Bai. Bai. Kusi dut horbilagotik gazen zu bai. Orduan... Untza behiztapako iti beti, orain fitea hasiko dira gure pilotariak, beraz errepikatzen dutzuet urdinez haiko direla urdinez aintzinetik Oxan altzuet, moztuko dugu bere izena, zenta frango luzea du ikustiko duzuen bezala bere atoran, eta altzuet denek ezagutzen baitute munduko pilotako mundu tipi hortan. Eta beraz, perdez, Mendizabal eta Bila bat urruñara eta bestia ametsa pilotakoa. Irurakoa bakatu. Irura, Erritipia da ere, irura, Hegoaldean dagoen erritipi bat. Baina, xarez zaletasun handia dagoen herria da. Hegoaldean jokatzen den herri bakarrenetakoa da. Geo Nafarroan badago, Nafarroa garaian badago
Beste elkarte batzu, Horreaga aldean, Aurizperri aldean taldetxo bat jokatzen duena, Oinamendi taldea dago, eta horre jokatzen dute batzuk, baina bestela Iruran eta hor baino ez da jokatzen hegoaldean. Eta xapelketak norekin jokatzen duzu elkarte azken dituzun elkarte horiekin, beraz? Hori da, badugu eskola handi xamarra dugu, pilotari asko ditugu, orduan gure artean jokatzen ditugu torneoak, eta gero guk ere hemen liga jokatzen dugu. Iparraldeko liga jokatzen dugu gure pilotariek hemen iparraldeko pilota batzordean sartuak gira, eta hor orain urrian hasiko dugu ere guk ere iparraldeko liga. Hemengo pilotariekin. Atik frantzuko xapelketa, bizten da, ez duzuela jokatzen. Gero hain jokatzen ditugu gure barruko Gipuzkoako liga, eta gero Euskal Herrikoa orduan bai iparraldekok ere parte hartzen dute, gure Euskal Herriko ligan, hemengo klubek, han parte hartzen dute, orduan baditugu bai hemengo iparraldeko liga txapelketa hori, oain urrian hasi eta abenduan amaituko dena, eta gero hemengoa bukatzen dituenean, Frantziako txapelketa bukatzen dutenean, martxoan edo jokatzen dugan Euskal Herriko txapelketa. Eta orduan iparraldekok eta hegoaldekok parte hartzen dugu, eta berdin jokatzen duguan, eta hemen, liga moduan, partida jokatzen ditugu, eta guretzat aukera bakarra da. Xarez jokatzeko, egoaldean ez daukagu aukerarik. Maila, bestenez, egoaldearekin eta iparraldearekin, zer da desberdintasuna, hemen bada maila hobeagoa ere? Bai, momentuz, bada, hemen ez gara parekatzen, baina maila txipi horietan, ari gara gu ere hemengo iparraldekoen kluben mailan jartzen ari gara, iaz esate baterako alebin mailan, minim mailan gure bikote bat txapeldun gelditu zen, iparraldeko ligan. Orduan, lan egiten ari gara horre maila txipiekin, eta partida, hor da, kezpene. Hala, ikusi duzu beraz pilotariak ofizialki sartzen kantxan. Beraz, bigarren finalerdia horrein hasiko da fite. Beraz, aurkeztuko dituzte pilotari gazte horiek. Eta nolaz ez, eskuinetarik usten duzuen bezala, Oxan gaztea. Oxan altzuet, 14 urte dituena bakarrik errepikatzen dut. Hala, beraz. Hala, orkezleak erraiten duen bezala, dia altzuetek usatua dena xapelketetan eta dia xapel handana bat baduena bai frantziakoan, bai eskualerikoan. Eta beste da, esperantza handia bat urtela, pentsu dut pilota, sareko pilotariek, arduradunek pilotari honekin. Hala, eta hor, beraz, Oier Iturbe Molina. Ametza pilotakoa ostean erraiten zuena Mikelek, beraz, 16 urte dituena. 16 urte. Honek ere badu odolean esena, bere aita munduko txapelduna izan zen xaren. Ados. Iñaz Iturbe, Lopetegirekin eta... Orduan badu honek ere esena, odola. 3 titres de champion Pays Basque, 4 titres de champion de France. Jakeš Vila. Hala, Jakeš Vila ikusten duzen bezala horrek ere xapelketan dana bat irabazia duena, eta nostuko ez palimana izuker, jaz ere ikusi ginuena, hemen berian xapelketa untan, txogoltzen palimana iz. Bikote osatzen dute, Oxanek eta Jakeš Vilak maila bereko bikotea, eta orduan txapelketa hemen inguruko txapelketa gehienetan elkarrekin jokatu dituzte. Horregatik biek bat dituzte palmares horretan sari handana irabaziak elkarrekin. Ados. Untxa elkar ezagutzen dute. Gaur elkarren kontrarituko dira, baina bai. Orduan badaki bakoitzak besteak zertan huts egiten duen. Asmatzen duten joko egiten. Hala, kaskoak emaiten dituzten, naiz eta berotzeko pilota emekisako egiten den, beraz dituzten emaiten. Baina biztena partida ofizialean gero emaiten dituztela eta untsa zaintzen dituela. Kaskoak aipatzen ditugu, abiadura handia ere aipatu dugu.
Akzidenteak eta kolpaketak gertatzen dira, Gertatzen beti dira. zauriketak, bai? Bai, gertatzen dira, arriskua da. Xarea ikusten duzuen moduan erramienta bera dauka soka bat, xarea deitzen den hori egurrarekin, egurra, eta hor josia dago, eta poliki hori joaten da, biguntzen joaten da. Bai, boten zen. Bai, gero eta poltsa handiagoa, poltsa bai, ditzen da, bai. gero eta poltsa handiagoa. Eta momentu bat iristen da, poltsa hori arriskutsua bihurtzen dela. Bai. Ze pelotak heltzen du, sartzen da, eta ez ateratzen. Egiten du, harrapatu, eta orduan pelota ateratzen da edonora. Ez zuen peratzen gehiago zuen ez xarea. duzu, hori da. Orduan xarea berak zehatzen du, egiten du nahi duena, eta ez du nahi duzuna. Horregatik momentu horretan ja xare hori kendu egin behar da, erretiratu egin behar da, eta soka berria edo xare berria jarri behar zaio. Horregatik arriskua handia dago sokarekin eta... Meki egiten da, ez da puntu batetik besterat egiten da ere. Horren final aurten batean, mutikoitako batik, jokatzen ari zelarik, puskatu zitzaion soka, aldatu zuen xarea, ez zuen prestatua beste xarerik, eta ezin zuen sakerik ere atera. Bai. Eta partida galdu zuten, baina hori, beste xarerik ez zeukalako. Orduan beti eduki behar da xare bat, bigarren xare bat edo hirugarren xare bat prestatua zer gerta ere. Eta orduan gertatzen dira istripuak ere, erretzen zinuela, xare horrengatik eskuale guztieta egiten delarik. Arazorik larrienetako hori izaten da, eta gero bestea da, batzutan igual pilota azpia jotzen duzu, edo jetxi nahi duzu pilota, eta orduan parean tokatzen zaizu zure laguna, edo arerioa, ez. Baina, horiek gutxietan izaten dira. Ale, sartuko gira, beraz, partida guntarat, eta ezkerra dena osan altzuet hori da. Eskuna zere ari dela, benen boteak hasteko ezkerretik joekiten ditu, beraz. Eta grisak, aintzina hasi dira, osan altzuet eta oier Iturbe Molina. 2-0 ikusten duzen bezala, beraz, hasi dira, lehen txalenda guntan, bizten da, hauek ere, 20 pundutarat jo egin dute. Ale, aldiuntan atik perdek egin dute lehen pundua, eta matxalen abiatuko da, beraz, botatzerat lehen aldikotz. Matxalen Mendizabal. Hau eskuina. Kusi dugu osan ezkerra zela, behar ba ez du zerbait gehiago ekartzen, ezkerretik jo egiteko eskuineko paretarat eta gehiago itzulikara azteko pilota, antzineko batentzat? Abantaila handia du ezkerra izateak, orduan ezkerrarekin, pilotak ezkerretikan dabiltzelarik ongi, baina eskuina beharrezkoa da xarean jokatzeko, eta ikusten dugu osanek eskuina ere oso ondo landua duela. Orduan, asko jokatzen du eskuinarekin ere. Eta untsasko sartu du pilota hau punpasare, eta bost eta bat begrisak entzinan hasten frango erreskin, eta luzerik ez dugu ikusi mementoan, frango motzak dira hastapen untan ere, baina urdinak edo grisak ez dakit nahi merdinen, baina entzinan bost eta bat. Hauek lehen errandua moduan multzo berekoa dira, eta ligaiskan elkarren kontra jokatuak dira. Eta zer egin zuten, noko joan zuen? Osanek eta oierrek irabazi zituzten bi jokoak erraz, oso erraz. Orduan... Ikusiko, mementoan aire-zaire hasten dira ere, Jakes Bilak falta etxusi bat egin duena pilota edera zuen, eta gaineko ezkerriko alderat joan dako katzerat pilota bai. Usten dugu osan altzuetek zinez fite joiten dela botatzerat, lasterka joiten da, eta indarra handiz, ez da mutila handia, baina biziki ezker bizia du eta azkar ibiltzen du pilota. Eta Jakes Bilak pilota eutxekin ikusten duzuen belaz zela ezkeraz. Eta berriz abiatzen da, beraz botatzerat osan altzuet. Du berri batentzat, deia 8 dira, 8 eta bat.
lehen txanda hontan. Enetzat, jakesek Oxanen kontra jokatzen duenean, pixka bat jokatzen du beldurrarekin, badakielako nola jokatzen duen, eta orduan berari aurre egitea zaila dela jakin. Eta pixka bat beldurraz jokatzen du. Zer lehengoan... Gibelkari da, izidurarekin. Final laurdenean jokatu zuen partida itzela. Oso... Jo dio. Zitu gira, zenta kaskoaren gainean joan dako pilota, bai? Beti ala, ziarazten du, zenta rabotsa handia egiten du, eta ara, segidan arrenguratzen gira, ze gertatu, otetakoen, baina bai, duriza. Ez da errazorik izan, baina ala, beti jaiten ginuen irriskoak badira, eta horako abiadura handiarekin, gertatzen aldira istripuak. Hamarreta bat, hurala, zuen fite joiten den lehen txanda hau, aire joiten dute urdinek, Oxan eta Oierrek, momentuan ez da partida argun ditotzen dute gure pilotariek. Ale, Oxan, borte berri bat entzat, ezkerretik eskuina biztu dena. Sartu beharko luke. Eta hau zer gaiten du? Matxalenek sartu beharko luke sake horietara aire. Saiatu, bederen. Eta ez da jartzen ere, orduan pixko bat aire albalu, sartu beharko luke. Ikusten da, jakesek... Gazte horiek nola segitua dira, badute trebatzailerik edo xapelketa honetan, nola badute bakotxak bere trebatzailea, bakarrik badakite guti edo aski zarduten egiteko, nola jartzen da? Baina, badakizu nola denak diran elkarte bereko. Bi dira gureak eta beste biak beste elkarteko, orduan, gu ere pixka bat kanpoan gelditzen gara. Ados. Bate esan behar diozu, beste esan behar diozu, orduan, bat edo beste, jokatu zazue, dakizuen moduan, eta honenak irabaz dezala. Bai. Eta, horretin, perdek pundu bat egin dute, baina lehuski matxelanek ez du biziki baliatu, zenta segidan bere botia eskuineko alderat jo egin baitu, eta beraz, falta abestu duna, eta segidan hamabigorren pundu bat egiten dute beraz egrisek. Hamabita biga. Justu zen, osta, baina. Antik ez du bildu alizan Oierrek. Oian iturbek. Baina mentoan perdeak frango urrun dira, hiruetan dira. Hiru eta hamabideia. Ez da oitua, jakez ez da oitua jokatzen Oxani. Oxanei ezaioa jokatu behar ezkerretik. Bere eskurik onena ezkerra duelako, eta orduan bera ohituta dago beti ezkerretik jokatzea, eta segitzen du jokatzen ezkerretik. Eta Oxanentzat pilotarik onena horixe da. Ezkerretik datorrena, berak ezkerrarekin harrapatzen duelako. Joku aldatu beharko luke, bizka bat Oxani pilotak endu eta puntuak Oierri kargatu. Guk ikusten dugu, zuk ditua zira alabainan ikusten duzu hori, baina gazte horiek ikusten dutenez, ez da errana, hain fiti doiten da. Bai. Ale, 4 eta 12. Eta hor, Mariuski, Mendizabalek ez du bildu alizan pilota hoi. Eta berriz gris izanen da, 13 garrena, 13 eta 4. Ikusi duzu, Matxalenek ezin duela bildu pilota hoi. Eta abiatzen da berriz botatzerat Oxan altzuet. Eta nik eziaka, maiteko, eta hori segidan joiten dako sarrera zuzenki. Gauzako kertzen direnean, gero gainera, beti atzetik datorrenak, beti gauzak zailako izaten ditu. Aurretik duanak, beti... Suertea ere aldeko izaten du, normalean. Denen beharra baduzularik ez da sekulatzule alde, beti beste nore da. Hor ere beti hola da. Hala da. Aldiuntan ez da sartzen. Zulian, pilota bai, uneatzen du hierrek untsasko. Eta hor ere ezkerra zuntza ere maiten, eta segidan falta ere maiten du jakes bilak. 15 garrena. Aire zaire joiten dira bakarrik ekipa bat ikusten dugu kantxan hor. Antzuet eta Iturbe.
Horrenik eziak, txupulite ikusi duguna. Jakes bila, baina, beti beranta badute, zinez, besteak entzinka ari dira, eta perdeak beti gibeletik, pilotaren gibeletik, uste dute pumpatzerat, eta ez dute beren gain hartzen, txupulite ikusi duguna hor alere. Baina ez da aski izanen puntuaren egiteko. 6 eta 4 deia. Osanek, azpian gelitzen dago, ez da sartu. Zulian, pilotatzara untxar emaiten Iturbek, baina segitan txarea join dako. 5 puntua perdentzat. 5 eta 6. Liuntan hartzen du denbora matxarenek. Eta liuntan untxa botatzen du. Matxaren dako pilota edera, paretak, baina. Hortzen osan, baina punkitu du, baina aldere eskapatu dako. Eta joan dako pumpa sarerat. Pumpa egin duenean, abiadura hundiarekin egin du pumpa, eta orduan ezin izan du Osanek pilota hori sarean sartu. 6 eta 6. Aldeuntan botatzen du gainetik. Badira gauza desberdinak botatzeko, batzutan pumpea handi bat egiten dute eta gainetik hartzen dute, beste batzutan azpitik. Sakerako. Sakerako. Bereziki beti pumpa altu egin behar da, eta goitikan sartu behar da. Gainetik hartzen dute. Hori da, behitikan oso arraroa da. Gero jokoan bai, alduzularik, sartu behar duzu alduzun moduan, ez? Baina beti ere komeni izaten da, beti pilotak pumpa gora egiten duenean, eta goiti bera hasi baino lehen sartzea. Hori... Eta hori ere pilota bat zuzenean sartzen dena perdena. Eta 18 eta 6. Lehenengo jokoa. Lehenengo txanda hau grisen alde joanen den. Ez eta zumit puntu egin dituzten hor. Erabakia dago. Ez du honek bueltarik. Ene ustez. Aldientan antzinatzen da Jakes Bila. Jakes Bila hortzen, baina nun bitan zen, baina beharrik eskinak ukan ditu Jakes Bilak. Horrengoan sorte pixka bat izan du. Aldatu da. Partida guzia aldatzen duen, hoi dinez itzuli bat, ez dakita, gehiago beharko da ere, beharko dute nostuko. Ez da aski izanen sorte hori. Beharria hona zen alabainan. Ondo moldatzen da, eskuminarekin ere, Osan ondo moldatzen da. Pundu gehiago ikusten dugu. Ikusten duzu, eskuminarekin. Ze abiadura eman dakoan horre, Osanek, alainan ezkerraz. Ezkerreko taularen gain di. Eskumaz eman diro, Bai, eskumaz bakatu. Bai. Eskumaz ere. Ezkerrerat, bai. Bai, ematen dio ere. Kusiko dugu abiadura emikian. Hor. Denbora hartzen du, eta bai. Eta gurutzatzen du biziki azkar. Azken pundua beraz, 19 eta 7 lehen txanda hontan. Osanek, untxasko hartu hau ere airetik. Zinez, aire-zaire ari dira, momenton ez dugu ikusten nola perdek itzultzen ahaluketen jokoa. Hogoi beraz, eta 7 lehen txanda hontan, zukarretin zinuen multxoko partidetan bakarrik sentsu bat izan zela partidan, lehen txanda hontan ere, ez da sorpresa hondirik izan, eta aire-zaire joan dute Osan eta oierrek lehen txanda hau. Antzeko, Ligaskako partidan ere uste dut 25 edo irabazizutela lehenengo seta edo jokoa, eta bigarrena ere 29 edo horrelako zerbait. Orduan, bigarren joko honetan beste zerbait ikusteko aukera daukagun. Hala, ikusiko istapagoiti behitian, artean ikusten ditugu, beraz pundu batzu lehen txanda untakoak.
eta fite hasiko dira, beraz, bigarren txanda hondan. Beraz, hasiak ziren 8etan janko, 8ak eta 20 minuta tipi iraundu lehen txanda honek. Ikusten duzu hor, osan lekuan zela, baina mali uski ez duela ere man alizan pilotoi, atikoi. Ezkerreko paretaikin eta untsa lehertu da. Eta gure kutsari buruz joan da pilotoi. Hala. Aipatzen ginuen berba sumitza horituak direla, gertatzen da besoko mina edo zer gertatzen dakote pilotari horiek sisteran edo joko garbian badute besoko mina hor gertatzen dakote zer dira pixkat kolpaturak. Eskumuturra, izaten da gehien sufritzen duen atala, gorputz atala, eta gero besaburua. Orduan horiek, eta gero sorbaldan ere pixka bat bai, baina batez ere eskumuturra izaten da gehien sufritzen duen gorputz atala. Partiden artetik, bi partiden artean joiten dira kinearen ikusteat, eta baditute ez baituz bada ez. Ez balin badute deus ez, ongi berotua balima dira, eta orduan hori bai oso garrantzitsua da ongi berotzea, beroketak ondo egitea, ze hotzean hasten baldin bazara, berehala izan dezakezu lesio larri bat, eta gero luzaroan egon geldirik jokatu gabe. Orduan bada espada ere bintzat beti gomendatzen diegu eta behartzen ditugu beroketa on luze bat egitea, gero arazorik izan ez dezaten. Hala, eta bigarren txanda hontan gira, eta perdeak hain zinean aldi hontan, naiz eta lehen pundua den, baina lehena ardetzi dute. Bada zerbait. Ula, justu, justu puita, piskat, xantzarekin ere erakusten duen bezala matxalenek, behar bat zuen, ahas nahi zuena hori egin, baina alapundu ukandu hor xaren kontra. Bai, gainera postura ere zen oso zuzena, ozta iritsi da, eta nola edo ala eramatea lortu du, eta gainera tanto. Ale, seginen okuten gazte horiek, biga eta huts momentuan bigaren txanda hontan, perden alde? Xantza piskatu kandu zen da eskina, siloaren eskina ukandu zen da. Siloa biztan da tapatua dela, eta horren eskina ukandu, eta beraz piskat efetu berezia egindako. Barrurat egin du. Kanporat egin beharrean, berriro ere, barrurat, orduan, harrapatu ditu ez ustean. Eta grisiak ez dituzte luzazutzi, eta horren zer da hori, falterdi da hori? Erdia. Unkitzen duelarik taula? Taula unkitzen duelarik, baina eskuineko aldea duitzen baldin da ere, falterdi da? Ez. Taula ikuitzen, ez badu esker horma ikuitzen, taula ikuitu, rebotea, eta eskuinera sartzen baldin da, ona da. Ados, pumpea du egin behar eskuineko aldean. Baina esker horma ikuitzen baldin badu eta sartzen baldin da, orduan erdia. Ados. Ez du eskerreko horma ikuitu behar. Ados, untsa. Ongi. Txasegitu du. Ai. Pilotari utzi zuen pasatzeratu xanek, hartzen ahaltzuen airetik, baina utzi du pilota pasatzerat pentsuz eta zuzenean txartuko zen xarerat. Baina ez da alakorik gertatu. Eta beraz, perde izanen da pundu hau. Matxelen eta jakesen alde. Ez? Lau eta bat. Hori da, harka. Berriro. Ale, Osanek ezkeraz, aldiuntan defentsan zen. Jakes bilak, piskat utxekin du pilotari. Piskatez, asko. Paretekin, dukatzen delarik, abiadura ondia. Eta bosgarren pundua perdentzat, ale. Aukera horiek ez baditu baliatzen ezin zaie, Osani eta Oierri irabazi. Aukera dutelarik puntua egin behar dute, bestela zain izanen dute. Ale, matxalen Mendizabal botean. Gehinetik, zukaiten zinuen bezala. Bai. Eta, bai, honeatzean pilota hai. Eskuineko aldean joan da pilota hai. Marraren gehineko aldeatu joan da. Eta beraz, 6 eta bat, egeran ez dugu pundu haundirik ikusi, pilotakada hainitzik ikusi.
Baina emaitzak emaitzean hasteko, perdeak aintzinean, 6-1. Garrantzitsua da, jokoa ongi hastea, atzetikan hasten baldin bazara, kibiletik hasten bazara, Eta bai, xantza pixka batekin ez dako sartua. Hori da. Baina etzen urgun mehesi zuen eta hala. Hoxen erretin ginoen, hostiko delako xantza ez duen xantza itzulikatu, besten alde, hori ikusiko dugu. Hasteko, perdek joten dute, mementoan. Zazpita bat. Erranduguna, aurretik doanari, txantza hori, Atxan haitz, ez. Kasu egin behar du, antzinean dira, baina pundu guziak importanta dira eta partidan untsa egon behar dira, nahi badute zerbait egin bigarren txanda hontan. Zenta bestiak jatzartzen baldima dira, besterek izanen da. Hale, behar lukete segidan txartu, hasi diren bezala, Mendizabal eta Bila. Zain pilota bai, hale, bizi da baino pundua. Tekin beti. Hale, pilota edera Mendizabalentzat. Paletekin, pompasare baina airetik hartzen dugu esanek. Hale, pilotakala edera, aire zartu beharko, sustendu pasatzera eta. Sartu behar zuen, bere zen pelotori. Orain, ongi. Etzulean eramanen duai, airetik segidan, pilota edera ale bai. Zegi estopuita ere tutsi daukune, bai. Zinez, joan da pilota horren enbiltzera eta airetik, jendeak ere txaluka ikusten duzuen bezala, bai, zinez. Bai, nik uste dute partidako punturik ederrena, ederrena ikusi dugula. Ba. Ez dakita biala, biadura emikian ikusi dugu Oxanek, botatu du bere gorputza eta goxo pausatu du pilota eskuineko alderat. 3-7. Itzulian, Jakes Bilaren zata, paretekin, bainan barneat. Barnean joiten da eta grisak urbiltzen ari berriz. Ez eta zazpita bat edo seita bat asia ziren aire, ebe hor grisak berriz beren diferentzia pixkat betetzen dute. 4 eta 7 baitira. Pelotoiek ezin dira huts egin, eskura datozen pelotoiek gutxienez sartu egin behar dira. Tanto ez bada egiten ere, Eta hori, ezin du ere eman Jakes Bilak, eta 5. puntua izanen da beraz urdinentzat. 5 eta 7 urbiltzen ari. Txasko biltzen ari. Jakes sartzen aire eza. Ongi. Ez du pumparik egin, txitsak egin du, guk txitsak deitzen diogu. Errebotean ez duenean boterik egiten. Lertu da. Eta perdonalde guaia, pausaldi bat eginen dute, zenta untsa hasi baitira ere 7 bat irabazten zuten. Ebe hor, grisak aintzina jindira. Eta beraz, pauso nio bat, tempo bat hartzen dute perdek berriz entzatzeko, berriz aintzina joitea eta zoi punduen egitea. Ikusi dugu Oxan altzuetek maiten zuela zerbait eskuetan, zendako da pentsututa xarean lotzeko untsa... Izerdiarentzat bestela, izerdiarekin xarea irrist egiten du, xareak, orduan pixko bat irrist egiteko, orduan hori krema bat edo hautsa edo ematen dute. Eta horrekin mendizaleek eskalatzeko eta erabiltzen duten antzeko zerbait da, produktu bada. Ados. Eta hori beste pilotari guziak emaiten dute? Gehienek. Hala ere, xarea berak badauka tenislariek eta erabiltzen duten zera hori, zinta hori, badu hori jarrita, eta horrek ere izerdiantzako eta egiten du esede.
orduan, baina batzuek igual izerdi gehiago dute, eta orduan izerdi hori sikatzeko, ematen dute produktu hori. Hala, 5:08 gira, bigarren final erdiuntan. Hala, huts egin baduzuelen final erdia, horretaraziko dautzuet, Xan Guillaumenek eta Andonik Azterrak joan dutela, bi txandetan, eta horiek beraz hariko dira finala haundian, heldu den larun batean hemen Urruñako trinkatuntan Pestenkari. Hale, bigarren final erdiuntara dingiten, ejanez, lehen txanda joan dutela Urdinek, eta hor, atik, mementoan perdeak dira antzu txipi batekin. Eta pilota hori iduriz epaileak falta ere mandu. Dudakoa, marraz gain egin du, baina. Ez da geto bekiago ikusiko dugunez. Eta ongi, baina behar da. Eskatu dute, bai Matxalenek eta bai Jakesek eskatu dute. Itzen lugon azteko. Behatzi eta bost beraz, perdeak beti entzinean. Ze pilotak kada eman duena Oxanek ere ezkerra da. Kamera da, ezkerra dela, beraz, laguntzen duan ere. Bai, biziki. Biatura haundia eman dako eskuineko alderat. Eta pundua egin du. Eta horiek normalean bi horma jotzen ditu eta xarera sartzen ditu. Zuzenean, badu trebezia, abilezia berezia horretarako. Goxo-goxoan sartzen ditu. Indarra handiri gabe ere batzuetan. Eskunmuturra erabiliz. Nekeziak, bai ez, zendu ere eman amalen uskia Oier Iturbek pilota hoi, eta berriz berde izanen da. Eta berdeak beti hori, behar ba, astapenean sobera bazter eman egintuen eta galtzale eman egintuen, eta baina txanda guntan, aurre pundu pulit bat ikusi duguna, jakaz, eta horren buru, perdek egin dutena berriz. Nik uste pixka bat erlaxatu ere egin direla, Oxan eta Oier, eta horregatik besteak pixka bat altxa dira, eta orain... Eta konfientziare hartu dute. Konfientza hartu dute, eta... Bai. Horre, ala Iturbek pixkat berantean zen pilota honen biltzeko, eta hamekagaren pundua egiten dakute beraz Urdiner, eta ez da deus erraitek horik, nahiz eta zoit pundu frango arreski egintuzten bigarren txanda hastapen untan, pilotaka da ederrak egiten dituzte, eta horren buru, perdeak ere ardi esten. Arrisku handia du. Atik Mendizabalek pilota hori huts egin du. Eta beraz, zazpigarren pundua egiten dute Oxan altzuet eta Oier Iturbek. Zen pilota esku-eskura etorri zaio, kusituzu goien hartu duela eta xaretikan sartzeko momentuan ies egin dio pilotak. Baina bestela, tanto egiteko pilota zuen. Bortitza egiten duena, bai, untxasko egiten eman duena pumpa sarerat. Lehen erran dizudana, goxo-goxoan egiten du, ezkerrarekin harrapatzen du, eta bi hormak egin eta sarerat pumparekin. Hola, ikusiz telebizten iduridu erretxadela. Hola, ikusiz, simpleritak, Bai. Edo nork egingo luke eta ez du edo nork egiten. Oxanek egiten du eta bestek ez dut egiten. Hori da. Erraix egiten du dena, hori da. Dena erraix egiten du. Eta hori falta batekin duena Jakasbilak eta grisak beti berri zurbiltzen ari. Behatzi eta hameka. Mementoan beti berdeak antzinean, baina noiz arte ikusiko. Lortzen baldin badute markagailuan eustea, mantendu behintzat, borroka hori. Orduan... Horrek ere, Oxanek gestu edera egin duela ezkerretik ezkerreat, untxalotuz.
Eta hamar eta hameka, lehen berdinketa ikusiko dugunez partida untan, eta lehen txandan ez da bat ere berdinketarik izan. Eta hamabi, perden alde. Ez da hameketan izanen berdinketarik. Ikustekoa urdinek beren jokoa goratuko dutenez berriz aintzineat pasatzeko. Hala berdek pixka lasatuko diren eta atxikeko duten zemen punduen antzina. Bai, itzultzen zen gimnasika jakez bila gibeluntarat, baina ez zindu ere malari izan. Jarri da, ongi jarri da, joan da pilotaren bila, baina gero, ez du... Azkartxago dena jakez bila, behar Bai. Ez du beti laguntzen. Ale, hamabitan ikusiko dugunez berdinketa hori. Hameka mementoan, hamika eta hamabi. Hoxan altzuet botean. Arrurat. Segidan sartu da. Beraz egan nahi du, perde izanen dela hozi, hori. Hamairu eta hamika. Nik uste ez dugula bertinketarek izanen, Oraingoan. Nik beldurni ere Grisek amogaren pundua hurbiltzearekin eta nahieko duten laburtu eta duten nahiko hirugarren txanda batera eta joitea, zenta beti bost pundutan bizti arriskutsua da eta nahiko dute laburtu haintzin. Trompatzen nahiz ikusiko. Nik errango, berdek lortuko dutela joko hau eta hirugarren joko bat ikusi gal izango dugula. Ikusiko. Mementoan azteko perdeak aintzinean, hamalau eta hamika. Zer duzu galtzeko horik paria dezagun, elgarrekin? Ale, beti bizi da. Hola, ze pilotare manduen. Ale, pilotare dira. Da orain ez. Batek argi du, baina beste atik ez. Ez du barkatu aldiuntan. Eta hamabita hamalau. Ez du edera egin daukuna oino osan altzuetek pondu untan. Ikusiko duzue. Abiadura haundia eman duen. Hamabigaren pondu untan. Ale, botean joan denten da orain. Aldiuntan aintzinetik lotzen da Matxalen Mendizabal. Eta hau falta izanen da. Eta beti hor ordinak, beti bero gibedean. Urbil dira. Hale, hoi ikusiko dunez berdinketa hori, ikusiko. Entzinatuz orain bai. Eta bai, hamalauetan izanen da. Lehenengoa, partida osokoa lehenengo berdinketa. Hora, eta jendeak ere txaloka. Egin handolaz ez. Eta behar, interesgarrian dola izanen den partida bukaera hau, behar hala urdinek indarrak eman dituzten eta kitu dira pixkat berdinketa unen egiteko, binen partida ez da jokatua, hori 6 puntu bat dira, beraz, interesgarria ikusteko ondoko puntuak. Horain mintzat puntuari eusten diote, ikusten da jokoan gehiago sartu direla, eta ez dutela hain erraz galtzen pilota. Ordu aukera, baina Oxani ezkerrera botatzen baio, lan zailak. Eta zuk erraiten zinuena, Oxanek kuntza baliatu du bere ezkerra, eta lehen aldikotz txanda untan, aintzinamendua hartzen dute. Pondu tipi batez mementoan, baina hala, pondu guztiak importanta dira hor goietarat hor biluz. Bai.
15 eta 14. Bueno, oraingo joko hau polita ikusten ari gara. Puntu politak egiten ari dira eta partida irekia dago. Ikusi behar, amaieran. Eta mina handia egiten hori Osanek botez egin baitu puntu hau. Hala, bere gibela, ala bainan, oier iturbe, sobera akitu gabe, puntuak egiten dituzte. Beti antaila antzina batek holako beso bat duelarik, biztan dena. 16 eta 14. Atik, ez du ere man alizan Osan altzuek. Eta beti lotzen dira perdeak. Bost dela esterrean sartu da, eta, bueno, bost dela esterrean eta zaila izaten da pilotak eramatea. Fiti egiten da. Sobera fiti egiten da benetako. Eta perdeak botean, nahiz eta atakite importanta direla puntu horiek, beraz denboraldi pixka bat hartzen dute. Zukaretin zinuena izerdiaren zat, hobekiago lotzeko sareari. Ikusten duze hor nola daukan zera urdin hori, zinta urdin hori, sareak. Hori da ere izerdiaren dako. Iazteko. Hori da. Gripa edo deitzen zaio horri. Tenisean erabiltzen da, eta gero sarean ere garai batean ezen erabiltzen, baina gero poliki-poliki gauza horiek sartzen dira merkatuan, eta guk ere hasi ginen grip horiek erabiltzen izerdia babesteko, izerdiaz babesteko. Hala, eta txanda honen bukatzera eta biatzen gira. 16 eta 15 horretaraziko dautzuet girela eta ogoietan dela, beraz tentsioa. Eta lehen txanda joan duten grisek, behinan aldi untan ikusiko nugu egiten duen. Hirugarren txanda bateraterat joiten girenez. Abiatzen da botatzerat Matxalan Mendizabal. Barrurak. Eta pumpasare egiten da, eta beraz grisek aintzina hartzen dute berriz ere. Puntu guztiak importanta dira, eta 16 berdin izan balitz, bestela itzuten alko zen, menen hor, 17 garen puntua eta gehiago dena botea gibeetik egiteko. Ere maiten du alere, baina ez sareat ez du xantzarik ere, hor, jakes bilak maleruski. Eta 18, eta hor, ez da pantzeik gauzabera, 16 eta 15, eta 18 eta 15. Bistan da, ez dela, pantzeik gauzabera. Ederra du. Barru. Bizi da bino, kasu zer ginen du, xenek ezkerretik ezkerreat. Berriro. Eskoa iretik hartzen, eta gero komediak ere maneten alerea bilak aldo zen bezala. Ongi. Ontsa pausatu du altzuetek eskuineko alderat eta maleruzki perdeek ezin dute ere man. Baliatzen du jokoa, ibiltzen du pilota ezker eskuin, ikusten du areribak nun dauden, eta ongi moldatzen da joku horretan. Eta horrek egan nahi du, azken puntua dutela beraz urdinek, 19 eta 15. Eta partida ertzuk gaiten duzu bezala. Bi txandetan gelituko dira bi finalerdiak, ez dugu hirugarren txandarik ikusiko maleruski. Asmatu duzu, galdu dut ez. Jokoa, ongi. Pilotari horiek hasteko, abiadura handia badak ikusarean, baina alere puntu pulit batzu ikusi ditugu. Beraz, beti plazer bat izan da. Ez dakit pilotaririk hurbilduko daukunez, berdin hurbilduko dira, pentsodut badira Euskaldunak horien artean. Bai, biak dira Euskaldunak. Bi ekipak? Gureak biak, Osanek ere bai, jakesek ez du Euskaraz ez da, Euskaraz mintzatzen. Norbait hurbilduko dauku. Baina beste hirura bai Osan, bai Matxalen eta Oier. Ados.
Beraz, egan nahi du, badazkiz gula orain gure finalaren programa heldu den larun batekoa. Beraz, hariko dira alde batetik Xan Guillemen eta Andoni Kastera, eta beste aldetik Oxan Altzuet eta Oier Iturbea iko dira horien aurka. Hala, ikusiko nolako partida joan den, baina, pentsu dut beti pilota partida eder bat ikusiko dugula nolaz ez, beti final bat izanagatik. Gazki batzu oroitzapen gisa nolaz ez. Ikusi dugu Andoni Kasterak jokoa ere menperatzen duela, hemen bikote honetan ere Oxanek menperatzen du, eta beste bikotean finalean aurka izango duen beste bikotean Andoni Kasterak menperatzen du. Orduan Oxanek ere jokoa aldatu egin beharko du, Gibelean jokatzen baldin badu, Andonik ere aukerak izanen ditu puntuak bukatzeko. Orduan, pixka bat, nik uste dut finale irekia eta lehiatua ikusi ahal izanen dukula. Hala, eta zuk erraten zinuena, lehia edera ikusi behar ginukena, bi pilotari partikulazki, bi pilotari horien artean, eta bi finala erdi horietan ikusi dugu pixkat ateratzen zirela besten artetik alere bi pilotari horiek erraten zinuen bezala. Bai. Hala, anartean pundu batzua biadura enikian, usaia duzuen bezala. Ebe, pentsu dut, behar pilotari bat edo beste diren daukula gutarat buruz. Hala, beraz, utziko duzu zure lekua mil esker Mikel. Eta hor dugu matxalen, beraz. Hala, bi galtzaile ukan ditugu maleruski gure mikroan, beraz, partida bortitza zuen dako, sustut lehen txanda hori da? Lehen txandan partida bortitzatzen zuen dako? Bai. Geizki hasi zirezte eta oroan buru geizki hasi eta geizki bukatu lehen txanda, hori da? Bai. Berba, urduri zirezten ere pixkato xanetaz, bazinakiten landiera bazela aintzinean, eta pixkat izidurarekin izan zirezte, hasi zirezte lehen partidan. Bai, hori da? Bai. Eta gero, bigarren txandan, gauzak... Lasaiago, bai. Zuek ere, goxoagoa izan zirezte, nola senditu duzu hori? Hasieran urduri, bakigu esan nola dan, ni bakito Oierriturbe nola dan, ez da erresa. Orduan, hasieran oso urduri, baina gero, ja ikusita etzeola eze asko iteko, bigarren gondena ematea. Untxastia zirezte, erdi partidaren erdian ere hamarretan aintzinean zinezten oraino. Eta gero lehen berdinketa uste dut egin dutela hamalauetan. Eta gero hamalau, hamasei berdintzu zinezten eta zer faltatu dautzue beraz horren buru partidaren bukatzeko, txandaren bukatzeko. Hauek hasieran pixkat esnatzen dira eta gu fizikoki bera inda. Apaldu zirezte, bai. Neka auta eta... Nega auta, bai. Hala. Bero asko eta... Zuenako ere, bazinezten bi pilotari ametza pilotakoa, Oierrekin, beraz nola ikusten duzu pixkat bat bestearen kontra orka hartzea? Beti lagunak, ondo. Bai? Beti lagunak. Lagunak izan zirezte alere, hala. Untza. Jokatzen ahalko duzu ere hirugarren lekoa den larun batean. Hori izanen da Julen Depitut eta Mark Berroren kontra, pilotari horiek ezagutzen dituzue? Bai, lehenengo partida beraien kontra jokatu genuen, eta nahi kondo. Lehenengo partida zen, ja... Eta orduan, zer egin zinuten partida horretan? Lehenengo partida, udarati bueltan, entrenamentu gutxi, eta... Oain ja hobeto. Orain lehen partidak dituzue, oino trinketean, pentsu dut sasoiaren astapena da bakarrik hemen. Bai, eta oin hobeto. Zuen dako, xapelketak eta ondoko hilabetetan, zoin izanen dira, zoin da zuen egutegia, pixkat, ondoko aste eta hilabetetan? Oain bukatuko deu, gero xare irekia jokatuko deu iruran, nerrin. Hori urrian, buruilan berean? Iraian zehar, eta gero iparraldeko liga hasiko deu, eta gero etorriko Gipuzkoako txapelketa eta dana dalakoa. Ados. Jana edu negu guzian hariko zirezte, bai. Joko garbian ere ari zirezte ezkerparetean ez? Bakarrik xarea. Bai. Untsa da.
Ebe xantza hon desiratuko dautzuegu, beraz ikusiko zaitugu oinu edudan larun batean kanaldu den. Bai, Mil esker hasteko untarratek dinik eta la pausazite eta lastra arte. agur. Mil esker amatxaren. Hala, beraz, ebe hortan geletuko gira, antena tornatuko dugu eta... bakatu. Osan ere hemen dut, hala, osan Perurena altzuet, beraz, hortzistean galtzailea ginoen, ebe orain hala irudian ikusten duzuen somit pundu eder egin dituela. Hala, osan ongi etorri mikro untarat, eta... Hala, be, zinez, hamala urterekin gauza ederrak erakutsi dauzkuzu, Bai, baina partida zailak dira eta besoak hemin egiten du. Bai? Bai. Zomagarren partida txapelketa hau, nola pastu da zuetako den partida guziak irabazi dituzue? Ez, galdu dugu Xan Guillemin eta Andoni Casterraren kontra. Eta bi besteak irabazi dugu egez. Oierrekin, ezagutzen ziren deia, izan ziren egen kontra? Bai, oierren kontra dedanik dukatu dut, baina ez nuen ezagutzen hola, eta gero lagunak. Eta zuen artean untsa pasatzen da? Bai, biziki mintzatzen du, nik ere mintzatzen dut berekin eta komplizitatea asko bat dugu. Ados. Bai. Zinez ikusi dugu gauza berezia, zu ezkerra zirela. Bai. Ezker bakarra zira ikusi duguna, beraz teknikokita zer gaitan ginuke zuretako antail bata ezkerra zaritzea xarean, trinketean? Nire ustez, bai. Abantaila handi bat da, zer eta xarea ezkerran da, eta aldugu egin... Paretak hainitz efetu emaiten du paretekin joz, hori da? Bai, hori da. Ados. Hamala urtetan ikusten dut xapelketa handan bat dira irabazi duzuela. Bai. Noiz hasi ziren xarean badu aspaldi, nola? Bai, nire aita... Bakarik segidan hasi ziren xalean? Ez, bai, nire aita entrena zailea da, beraz tipietan xarea, beti xare bat ukan dute eskuan eta... Naturalki izan zira. Hori da, bai. Beti urgunerak taldean izan zira ere? Bai, jakesekin. Ados. Bai. Hala, parean ukan dituzue lalun batean beste ekipa bat Xan Guillemin eta Andoni Casterra, horiek ezagutzen dituzu? Bai, denenik beste partidan galdu dugu, egin kontra. Eta zaila izango da, baina jokatuko dugu eta ikusiko. Multsuko partidetan edo aizanak zinezten deia horien kontra? Zer? Multsuko partidetan aizanak zinezten ekipa horren kontra? Bai, eta galdu dugu. Ados. Bitxandetan, irutxandetan? Bitxandetan, ogoi amabost eta ogoi emezortzi. Ados. Ikusi dugu txandetan ere ari zireztela hor, zur zen nahi egutzu txandetan ari izan edo partida luze bat berrogoietan? Zeren eta bada irresagoa da nirentzat eta fisikoki hobeto da. Ados. Naiz eta fiteago joiten da, entzenta hogoi laburra da? Bai, meda ezakino erran da intenz. Bai, hori da eta berda... Intentsitatea iniz bada. Ebe hala, mil esker handi bat, bi bazo hasteko, zenta gauza ederrak erakutsi dauzkuzu, eta gu luriatu gira zue ikusten eta partida horien ikusten. Beraz, segida izanen da hori laun batean, hori da, hemen berian. Sortzietan. Sortzietan, ebe gu izanen gira hasteko. Ados. Hala. Mil esker hasteko xan hunat etorririk. Adio izan huntza. Bauzazite. Beraz, azken puntu batzu ikusten ditugu. Ebe azken hitz bat emanen dut behar ba Mikeli gutarat horbildu baita eta erraiteko beraz partida agurtuko dugu denak eta larun bat hartu eganen dugu, hori da? Ba, ongi da. Partida edera ikusteko badala? Bai, nik uste dut partida ederra ikusiko dugula. Esan dudan moduan lehen bi pilotari horien arteko borroka hori zoragarria izan daiteke. Biek dakitena jokatzen bari dute puntu eta partida ikusgarria ikusteko aukera izanen da. Eta ea horrelaxe gertatzen den larun batean. Hala, eta oberenak irapaz dezan. Hori da. Hala, ez gino besterik, mil esker hastekuna gurekin egunik eta laster arte beraz.